Amaia Estobizak Silvia Federitziren Larruazalaren periferiaz araindi saiakera euskaratu du. Liburu honetan, pentsalari italiarrak azken hilabete eta urteetan egindako lanak antolatu eta zentzu bat eman die. 27. liburu honen izenburua beste bat izan zitekeen alegia. Silvia Federitzik berak nabarmentzen duenez gorputza etengabeko borroka bat da. Ez soilik lanerako tresna, gorputza bera da gudu zelai. Gorputzak mugak ditu, gorputza jazarria da egunotan, izan da, izango da, azalean eta barruan. Gorputzak erosten dira. Eta hori guztia aztertzen du Federitzik, baldintza materialak, gorputzaren eta inguruaren arteko harremana, gorputzaren esperientzia. Sakoneraino begiratzen du Federitzik gorputza, ni aztertu arte, eta ni ulertu eta kritikatu arte. Azken hilabete eta urtetako lanak antolatu eta zentzu bat eman die Federitzik liburu honetan. 3 hitzaldi eta 7 artikuluekin osatuta dago liburua. Eta gai asko jorratzen dira. Badira 4 atal eta 10 kapitulo aldi berean. Eta bertan aztertzen ditu medikuntza, arraza, kutsadura, lurra, elikadura, psikologia, feminismoa, askapena, ekoizpena, antzespena, ugaltzea, suizidioa, ere gorputzaren gaineko kontrola. Eta ordea, haustura dago liburu honen eta bere aurreko lanen artean. Silvia Federitzik argitaratu zuen lehenengo liburua, etxeko lanen kontrako soldatak titulua edo liburua da, eta taldean idatzi zuen. Eta lan kolektibo horren ondoren, bera bakarkako bideari ekin zion. Hortik idatzi du Kaliban eta Sorgina, 2004an, iraultza 0 puntuan, soldataren patriarkatua, mundua berriz liburatuz 2018an, eta kapitalismoa eta emakumeen aurkako indarkeria 2018an ere. Bere liburuako hitzean, lanketa eta ikuspegi desberdinak ekartzen ditu, ikerketa historikotik hasita, adibidez Kaliban eta Sorginan, abaguna aztertzeko testu militanten bildumetara eta lan mardulen eguneraketara. Liburu honetan Silvia Federitzi berantiar bat dugu eta horrek esan nahi du ausartuko dela, ordura arte ausartu ez den gaia jorratzen, Maitanek aipatu dituenak esaterako gaur egun oso eztabaida sutsuak pizten dituzten gaiak, ez esaterako prostituzioari, ala ugalketa subrogatuari dagozkionak, baina baita ere ausartzen da inoiz ez bezala zalantzan jartzen bereziki 80ko hamarkadatik egin diren Freud eta Foucaulten irakurketak edota Judith Butlerrenak, ez? Eta bueno, pues hori da pixka bat ikusi dugun berritasuna liburu honetan bereziki lehen Maitanek aipatu duen bere obraren puntu goren hori gainditu ostean, ez? 100% Federitzi daukagu lan hau eta aldi berean, espero ez ditugun 11 gogoeta dakartza liburuak. Liburuko bere sarreran ere berak esaten du, nola hasiera batean pentsatu zuen testuinguru oso zehatz bateko 3 hitzaldi argitaratzea eta konturatu zen hor lantzen zituen gaiek behar zutela baita ere beste garapen bat, beste toki batzuetan ere landua zituela, guztiek zutela komunean gorputzaren inguruko gogoeta, gorputza azal gisa, gorputza barne gisa eta gorputza testu inguruarekin harremanetan dagoen zerbait bezala. Eta hortikan sortzen da oso liburu koherentea berez eta kasi liburu gisa pentsatua balego bezala uler daitekeela.